Hiru probintzietan 220 haur izango ditugu harreran, eta Nafarroan beste 80. Orduan, kopurua ez da makala, baina, beti esaten duguna, ez? Kanpaina hasten geanen, beti nahi dugu bat gehiago, beti nahi dugu haur bat gelditzeko aukera ez izatea, ez? Denak bateratzeko aukera hori bermatuta eukitzea. Eta, horretan haitu gea, urtarriak 18-tik martxoak 25 arte, esperantzari leio bat, lehen mapean, eta, gerturatu zaizkigu informazio eske, gerturatu dia, galdezka, eta hori garrantzitsua da. Oporra bakean programan baitan ere, helburu garrantzitsua betetzen du sensibilizazio kanpaina horrek, ez? Ez da bakarrik 2 hilabetez haur batek hartzea, baizik eta, hilabetetan zehar zabaltzen den oihu bat da, esperantza da, eta zuk esan bezala. Urten ere, azkena izan dadila eta horretan lanean jarraituko dugu. Oporrak bakean, beste lanketa guztien artean, azkenen herri sahararraren iragana, oraina eta ondorena ere adierazten du, ez? Oporra bakean errefuxiatu kanpamenduetan aurrak hiltzen zialako sortu zen, errefuxiatu direlako jarraitzen du izaten, baina oporra bakean lehenbailen bukatu behar du herri sahararrak Mendebaldeko Saharara itzuli behar dulako, Mendebaldeko Sahara librean bizitzeko aukera izan behar dutelako, eta gu bezalako eskubideak izan behar dituztelako, ez?